gauetan bere, beti hon berriz eta zan, bueno, baina ikastukik zerin truko askoki hone, gauetan bera, eta gero, itxe horren, bueno, oineko zida, eta kendut eurena hori eskuberatxo beteaz, kurioso, ganeko txarrik eri. Eta lotzen zan bakarrik iketza? Lotzen dara iketza. Eta iketza, gero, otzitzutan noki berrizetan zan, egun metodo bint. Bai. Eta gero sakuten karga. Eta inoz, jon, eta saku bitxian, eta irreta, saku zuetan bertu. Hainbeste denbora garen. Así que truko batuk izan, bueno, denbada izan mio. Eta gero hartu eta munkire eta iketza zera daunena, iketzauna, zera dirutxu daunena, porsik. Porsik, ez da? Porsik, lan saku horrela sartzen zuen bat. Iketzaz, bai zen me kostata. Ikustatu zen me kostatan zan. Bai, behar handi nintze. Behar handi. Eta frakasa, Zenbeta gora itzi berrakon ikestokiri iketza einarten? Bueno, segun, azikarari gondo bado, bitxio. Ozen, sortze egun engiru espentzaren donak, ja kompleto badaten zara. Sortze egun berde dituz? Ba. Horren geru? Bai. Entre, hori gitzinen, Gitzinen? Andre, zube hartu, egosi dana. Claro. Eta egin txeko, nina pentsaten do. Hori da. Sortzi egun ingiru botaten txanik. Ta, sortzi egun horietan guardi egin bidiziten zan ingerun? Bai, agura etxak eitxe barri prepara handeun hartan.